Kaixo egunon. Hemen etorri gara liburu hau aurkeztea, epistolo txikia. Eta, liburu hau hemen dago, Jaioneri esker, Jaionek proposatu zidalako bere testu bat ilustratzea, eta, Ainara Azpiazu naiz, irudilea, eta bera Jaione Gutierrez da, idazlea eta irakaslea, eta orain azalduko dugu pixka bat nondik nora dijoan liburutxo hau. Gaur azaldu nahi genuen pixkat ideia edo nondik atera zen. Lehengo urte Nuruma ikastolako irakasle izan nintzen, eta Euskara eta Natura txirikordatu hitzaldira gonbidatu ziguten. Iñaki Sanzazkuek eman zuen hitzaldia, eta oso interesgarria izan zen, eta adibide pila bat bota zituzten, Euskara eta Natura nola uztartzen ziren, lexikoak zeukan lotura, bata galtzen bestea nola galtzen ari garen. Eta hor, adibide txiki bezala, bota zuen Xagutxo Perez baino lehen, zegoela Euskal Herrian hortza xaguxarrari botatzeko ohitura. Eta pixka bat irakasle guztiek idei horrekin geratu ginen, eta horri heldu nahi izan diogu. Hortik aurrera informazioa jasotzen hasi nintzen, Azperen Euskal Herria jakintzan, Atlas Etnografikon, Berriako artikulotan, gero Bizkaialdeko lagunta famili desberdinei galdetuta. Eta hor informazioa jaso genuen xaguxarrari botatzen zitzaiola, esaldi bat esaten zitzaiola botatzerakoan, eta pixkat hori jasotzen egon gara, eta pixkat hori forma ematen. Justo ideia buruan geneukala, Astigarrako udalak euskara bultzatzeko diru laguntza bat atera zuen, eta ikusi genuen proiektu honek justo oso ondo txertatzea zeola, eta eskatu eta eman nintzeguten. Orduan pixkat hortik hasi zen, testua idazten hasi, orduan Aspirekin kontaktuan jarri nintzen ere, ea prestoen irudiak iteko, eta pixka beranduago, forma ematen ari ginela, iruditu zitzaigun politia zela gehiago zabaltzeko argitaletxe batekin hitz egitea, eta lagunen gana joan genuen, eta 1525 argitaletxeak forma eman dio azkenean. Orduan, pixkat azaldu nahi genuen, Xagutxo Perez nondik zetorren, hau nondik datorren. Xagutxoaren ideia mundu guztian oso zabalduta zegoen, etxe guztietan, baserri guztietan, sartzen zen animalitxoa xagua zelako. Eta bereziki, penintxula honetan, famatu egin den Perez hau, erregina, garai hartan erregina zen Maria Kristinaren semeak, Alfonso Amairugarrena, 8 urte zeuzkan, hortzak erortzen hasi zitzaizkion, eta ipuintxo bat edo historia bat nahizun hori indartzeko. Eta Luis Koloma apaizari, idazlea ere bazena, eskatu zion mesedez bere semearentzako ipuina idaztea. Eta horregatikan jatorrizko ipuinean Bubi deitzen da protagonista, erreginak horrela deitzen ziolako Alfonso Amairugarrenari, gaur egun atetxo bat dago Madrilen, eta justo jauregiaren ondoko kalean dago, eta hori izan zen zabaldu zena garai hartan, eta ordundikan indar asko hartu duena. Eta horren aurrean, informazioa jaso dugun ginen ikusi dugu Euskal Herrien hori baino askoz ere lehenago, xagutxoak ere bazeudela, xaguxarra guretzako hartu dugun hau ere bazegoela, sutara botatzeko ohitura, Joxean Urrietak liburu hontan ere jasotzen duena, eta izenburua Torizarrek Karriberria gurearekin ere oso lotuta dago, zen Ama Birjinari eta San Pedrori ere eskaintzen zitzaion, eguzkiari, eta baina askotan esaldi honen bueltan egiten ziren ohitura horiek. Eta gurean ere jasota dagoena, eta interesgarri iruditzen zaiguna da, umeak edo esaldi horrekin geratzea. Gero, azalduko. Orduan hortik aurrera Aspiri sanion, ideia honi da pixka forma emateko, irudia jartzeko, eta ipuina sortzeko. Eta pixka bat, Jaione udaraldea, jarri zinean metin horretan uste. Eta, oso politia iruditu zitzaidan, nik badukat Iñaki Sanzazkoerekin badukat beste liburuak. Eta, umetatik ezautzea gaina, eta asko gustatzen zait nondik begiratzen dion, ez dakidan euskalgintzari edo naturari edo, nola dena,
bat egiten duen, gure etxean ere naturarekin harreman handia egon da, eta nik ere euskera asko jaso dut naturari lotutako hitzen bidez, eta bertako txoriak, eta gauza horiek eta asko harritzen dit nola aldatu daiteken 5 kilometrotan txori baten izena, ez? Eta horrelako gauzak, eta ez zidan harritu asko, Iñakik egin izana horrelako hausnarketa bat, edo ekarpen berri bat egin izana, baita ere, hortza aldatzearen gai horri, eta gure tradizioan hori nola egin den kontatzeari, azkenean berak ere dana arakatzen duelako asko. Eta gero Jaionek segitu zuen lan hori, eta oso interesgarria egin zitzaidan, eta, poza handiz hartu nuen, gaina sagutxarrak marrazteko eta tentagarriak dira, politak. Eta, iruditu zitzaidan oso niri gustatzen zaidan iruditeria lantzeko oso ipuina proposa zela, asko gustatu zitzaidan, eta, saiatu nintzen kolore pixka bat jartzen, eta, itxura ematen irudi aldetik, eta, hoxe, sagutxarra marrazteari, kariñoa bezala hartu nion, eta, oso gaueko liburu bat edo irudiari dagokionez, beltza eta igual kolore ilun xamarrak behar ziren, eta saiatu naiz kontraste pixka bat egiten, baina egia da, ni ohitua nagoena, baina paleta pixka bat ez da ilunagoa, baina kontraste hori, ez, gauaren mundu hori irudikatzeko, eta testura batzuk ere lagungarri erabili nituen, eta, hementxe gaude. Guzti honetatik gustatuko litzaigukena da euskal ohiturak pixka zabaltzea eta indartzea, eta transmisio hortan famili, irakasle, hezitzaileek laguntzea. Hortarako QR bat ere badauka liburuak, material eta baliabide gehiagorekin, eta adibidez Astigarrako Herri Eskolan aurkezpentxo bat egin genuen, eta ipuina kontatu genuen, abestitxo bat badauka, leloa da sagutxarrari esan behar zaion esaldia, orduan horrekin geratu ziren, izkizopa bat egin genuen, desberdintasunak bilatu, orduan joku modura gure diren ohiturak indartu eta horien alde egin. Eta listo, beste ikaz, ez? Hemen uzten dugu. Eskerrik asko etortzeagatik.